arratsaldeon, mila esker hemen bildu zaten guztioi, eskerrik asko noski Zarauzko udalai gaur hemen izateko aukera eman diguzuelako, eta gaur nazioarteko hirugarren mailako, hirugarren adineko pertsonen eguna danez, gure aitorpena ere beharko dugu pertsona guzti horiei, ez? Nire eskubitara Leire Izagirre dakazue, Leire Oriotarra da, giza elikadura eta dietetika ikasia da, eta gai honi buruz ikaragarri daki, eta nik gutxi xamarritzen goet, eta berak gehiago, egitzen dugu elikadura hirugarren adinean, berez edozein pertsonantzat balio beharko luken oinarriakin, ez guaz gauza berezirik kontatzea, bai berezitasun batzukin, bai hirugarren adinekoei begira. Eta bilok gurutze gorriko voluntario geanez, baita ere, erakundian izenean ere, gure gauzak azaltzea gatoz, edo behintzat, zergatik dan garrantzitzu azaltzera gatoz. Hemen daukazue, gure artean dauzkagun heriotza arrazoi nagusiak. Zerrenda batean jarrita, zergatik hiltzen gean jarrita, aurreneko mailan dauzkagu gaixotasun kardiobaskularrak, bihotzekoak eta garuneko iktuzak, garuneko zirkulazio arazoak dira, bilak zirkulazio arazoak dira, gero ikusiko dau batzuk bihotzean beste batzuk garunean, bigarren heriotza arrazoi nagusi bezala minbizia daukau, eta gero atzetik datoz biriketako gaixotasunak eta nerviosistemako gaixotasunak, ez? Orduan, garbi gaixotasun kardiobaskularretan elikadura garrantzi ikaragarria du, eta maila baxuago batean minbizian ere bai. Eta orduan, batez ere prebentzio lanetan, pentsatze du asko egin litekela. Behin gaitza azaldu danean gutxiago, baina aurretik behintzat asko egin litekela gaixotasun hauek azaldu ez daitezen. Eta horregatik, honi buruz hitz egite gatoz. Gero, gaztelera sartuko dugu laburpentxo bat, tartian, ¿vale? Haremos una pequeña explicación en castellano de cuando en cuando. Orduan, gaixotasun bat zergatik azaltzen dan, zaila da azaltzen, edo zergatik izaten dan, zaila da azaltzen, bai, badakigula, hau azkenean, zozketa bat bezalakoa dela, ez? Pertsona, edo zeini tokatu lekioke, ikusi ginen, ez? Famoso indalako tezatia badaukau, Real Madrideko portero izan zanak Iker Casillasek infarto bat izan zuen. Eta ez datezu, hori baino zaituago eta mimatuago egondan pertsonik, ez dakik guzen bat igual gehiagin entrenatu ere bai, ez? Baina bentsat, mimatuago egondanik zaila da topatzen eta tokatu liteke, ez? Olako batek ere, baina normalian, zenbat eta arrisku faktore gehiago izan, orduan eta arrisku handiagoa, gero gaixotasuna garatzeko, ez? Orduan, horrei arrisku faktore esaten ditu. Hau da, olako faktore bat baldin badauko, gaixotasuna azaltzeko probabilitatea asko handiagoa da. Eta arrisku faktore batzuk ezin ditugu aldatu. Adinean aurrea junala arrisku handiagoa da, hori egia da. Gizonezko arrisku gehiago dauko emakumezkoa baino, batez ere behintzat 70 urte artean behintzat bai, baina alaxe da. Erentzizko faktore batzuk ere badaude, badia pertsona batzuk erentziz hortarako joera gehiago dutenak eta hau ezin dugu aldatu, baina beste batzuk guk aldatu ditzazkegu. Eta hauetan behintzat eraginin beharko ginuke, tentzio altua, tabakoa, ariketa fizikoik ez egitea, eta elikadura ere hemen atzetik daukau. Orduan, arrisku faktore horien barruan ikusiko dugu elikadura asko eta asko behintzat eragiten duen gauza badala. Naiz eta ez dan gauza isolatu bat bezala hartu behar, hau da. Ez da jate deuna bakarrik, eta egun guztien zehar egiten deuna, eta ohitura horien barruan eta ohitura askon barruan elikadura ere sartuko ginuke. Orduan, zirkulazio arazoak dianez, gure arteko heriotza arrazoi handiena, batez ere arteriosklerosia zitzein behar deu. Ikuste da hemen, behian, marrazkinan ikusiko zuen nola, berez arteria zabal bat izango ginuken, eta pareta hortan, zikina pilatzen jutean, pixkana, guztiz izten dan arte. Eta orduan, ondorengo tokian, odoli gabe geldituko litzaiguke. Horre izaten dio arteriosklerosia, gaixotasuna bat da, eta normalian gorputzeko zati batian azten zaionak beste danetan ere kalte handia izaten du da. Oso arraroa da arteriosklerosia organu bakarreko izatia. Bihotzekoa bakarrik, normalian toki batian daukagunean bestetan ere azaldukoa. Orduan, garunean iktuz iskemiko emango luke, bihotzian, kardiopati iskemiko, guk bihotzeko izango ginukena, giltzurrunetako arazoak, zirkulazio arazoak, ez? Hau da, bihotzian, garunean, hanketan, giltzurrunetan, eta bat dunak bestiak ere hortzen numait izango ditu. ¿Vale? Bueno, entonces decíamos que entre nuestro entorno la principal causa de mortalidad son las enfermedades cardiovasculares, en el corazón, la cardiopatía isquémica o el infarto de miocardio, y en el cerebro el ictus. En un segundo lugar tendríamos el cáncer y ya después las enfermedades respiratorias y del sistema nervioso central. Y sobre todo las enfermedades cardiovasculares y en menor medida en el cáncer,
tenemos la influencia de la dieta o de la alimentación, que es lo que queremos explicar. Sobre todo más en la prevención que lo que podamos hacer una vez que ha aparecido. Entonces se habla, ¿por qué se desarrollan estas enfermedades? Pues se habla de factores de riesgo. Son factores que aumentan el riesgo de padecer la enfermedad. Claro, ¿se puede padecer la enfermedad teniendo muy poquitos factores de riesgo? Es posible, pero por probabilidad es mucho más probable tenerlos si se tiene muchos factores de riesgo. Hay factores de riesgo que no se pueden modificar, la edad, a mayor edad más riesgo, los hombres tenemos más riesgo sobre todo antes de los 70 años, hay factores hereditarios, estos no los podemos modificar, pero hay otros factores que sí, la tensión alta, el tabaco, no hacer ejercicio físico y la alimentación. ¿Vale? Entonces, como decía, sobre todo son para prevenir la enfermedad, aunque ya veremos luego qué podemos hacer una vez que ha aparecido, pero sobre todo son para prevenir. ¿Vale? Y lo que hay por debajo de las enfermedades cardiovasculares se llama arteriosclerosis, en los que la arteria se va estrechando. Ahí tenemos una arteria abierta normal y aquí tendríamos una arteria en la que se va acumulando suciedad y al final se corta la circulación y el territorio más lejano no recibe circulación y se estropea. ¿Vale? Y una vez que empieza la arteriosclerosis es muy raro que sea solo de un órgano. El que tiene el problema del corazón seguramente lo tendrá también en la cabeza, lo tendrá en los riñones, lo tendrá en otras partes. ¿Vale? Y bueno, se representa en diferentes partes. En el corazón produce infartos, en el cerebro produce ictus, en las piernas problemas de circulación o en los riñones insuficiencia renal. Vale. Orduan, arrisku faktoreak berriz errepasatuta behintzat, izango genituzke tentsio altua, azukre gehiegi izatea edo diabetesa, kolesterol maila altuegiak, tabakoa eta ariketa fisikorik ez egitea. Vale, hauek dira 5 arrisku faktore nagusienak geu kontrolatu ditzakegunak. Eta bizi ohitura batzuei edo bizi estilo batzuei lotua. Vale. Orduan, tentsio altua, diabetesa eta kolesterola normalian gehiegizko pisuai lotua dijoaz. Normalian gizentasunei lotua dijoaz. Eta horregatik elikadurak duen garrantzia. Eta berriz esan da, bizi ohitura batzun barruan, edo bizitzako egunerokotasunean barruan sartuta. Vale. Orduan, elikadurak nun eragiten duen? Batez ere gizentasun obesitatean, eta horren ondorioz, edo horrekin batea, tentsio altuan, kolesterol altuan eta diabetesian. Vale. Hori, zirkulazioko gaitzan dagokionean. Baina beste maila batean, artrosian ere bai, zenbat eta karga gehiago eman, artikulazio horiek, giltzadura horiek gehiago estropeatuko zaizkigu, osteoporosian ere bai, eta zenbait kasutan minbizian ere bai. Naiz eta beti estan. Horregatik da oso garrantzitsua, esaten dugun bezala batez ere prebentzioan. Vale. Entonces, los factores de riesgo principales son la tensión alta, diabetes, colesterol, el exceso de colesterol, y luego fumar y no hacer ejercicio físico, sobre todo para las enfermedades cardiovasculares, pero para otros también. Y la dieta influye a través, sobre todo, de la obesidad o del exceso de peso en la tensión alta, en los niveles altos de colesterol, en el azúcar, y muchas veces aparecen a la vez, y además, en menor medida, en la artrosis, en la osteoporosis, incluso en algunos tipos de cáncer también. Entonces es muy importante actuar antes y hacer prevención. ¿Vale? Orduan guain hitza leirei emango diot, beha jarraituko du, tokiz aldatuko gea, nik maskara jantzikoet, eta beak elikadurako gauzak azalduko dizkizue. Bueno, arratsalde on denoi. Felixak esan duen bezala, elikadura osasunakin oso erlazionatuta dago, eta elikadura osasuntsu bat eramaten baldin badeu, oso posible da gaixotasun asko prebenitzia. Eta aldiz, elikadura ez bada hain osasungarria edo nahiko pobrea baldin bada, gaixotasunak garatzeko arrisko handiago izango du. Orduan, elikadura hitz egiten hasi aurretik oso motz definitukoet elikatzea zer dan. Azken finean, elikatzea da jakien bitartez gure gorputzai elikagaiak ematea. Gorputzaren garapena eta bere oinarrizko funtzioak bermatzeko. Eta elikaduraz hitz egiten deunean askotan hitz egiten du elikagai taldetaz. Eta elikagaiak sailkatzen dira bi talde nagusitan. Makroelikagaiak batetik eta mikroelikagaiak bestetik.
Makroelikagaiak, besteak beste dira karbohidratoak, proteinak eta gantzak eta olioak, eta hauek batipat energia emango digute. Eta mikroelikagaiei dagokienez, aipatuko ditugu vitaminak eta mineralak eta ura. Eta hauek lagunduko digute gorputzeko funtzio ezberdinak erregulatzen. Orduan, hain banaka ikusiko ditugu oso harin talde bakoitza, eta karbohidratoetatik hasiko gara. Karbohidratoak izango dira gorputzeko energia iturri nagusia. Gorputzak energia behar dunean karbohidratora joko du. Eta hauek aldi berean bereiz daitezke bi taldetan. Karbohidratoak izan daitezke sinpleak edo konplexuak. Karbohidrato sinpleak gehienak zapore gozokoak izango dira eta azukretaz ere hitz egin dezakegu. Hauek oso azkar xurgatzen dira eta beraz odoleko azukre kantitate hori oso maila altutara azkar iritsi daiteke. Honek esan nahi du energia oso azkar emango digutela, baina denbora murritz batean. Eta aldiz konplexuak askoz mantsoago xurgatuko dira, eta beraz, emango diguten energia askoz denbora luzeagoan izango da, eta odoleko azukre maila hori ez da hain azkar igoko, nahiko modu konstantean mantenduko da. Eta ze jakitan aurkitu ditzakegu karbohidratoak? Iturri nagusienak dira arroza, patata, ogia, eztia, marmelada, pastelak eta halako jakitan batez ere. Bigarren makroelikagaien taldeak, proteinei dagokienez, proteinak egiturazko funtzioa dute batipat, eta askotan egia da muskuluaren garapenarekin ere erlazionatzen ditugula. Izan ere, mugikortasunean nahiko garrantzia handia dute. Eta nola ez, immunitate sisteman ere. Proteinak bi jaki iturritan aurkitu daitezke. Animalia iturritan eta landare jatorriko elikagaietan. Animalia jatorriko jakiak dira arraina, arrautzak, haragia eta esnea eta esnekiak. Eta landaretik datozen proteinak aurkitu daitezke batipat lekaleetan, hau da, garbantzuak, babarrunak, hilarrak halakoetan, eta baita frutu lehorretan ere, intxaurrak, kakaobeteak eta halakoetan. Eta makroelikagaiekin amaitzeko aipatuko ditugu gantzak eta olioak. Hauek energia iturri oso aberatsa dira, eta beraien funtzioen artean aurkituko dugu gorputzaren isolamendu termikoa, gorputza hotzetik babesteko funtzioa dute. Eta besteak beste, zelula mailan ere bestelako funtzio asko beteko dituzte. Egitura aldetik, hormona aldetik, eta bar. Gantza mota ezberdinak daude, guk aipatuko ditugunak izango dira saturatuak, transkoipeak eta insaturatuak. Saturatuak eta transkoipeak, nahiko orokorrean esango dugu, negatiboak bezala ezagutzen direla, kalteak izan ditzaketelako gorputzean batez ere, beraien kontsumoa erlazionatuta dagolako bihotzeko gaixotasunekin. Eta hauek aurkitu ditzakegu prozesatuta dauden jakitan, haragi gorrian, pasteletan, gozokietan eta halakoetan batipat. Eta hauek ahalik eta gutxien kontsumitzea gomendatzen da. Aldiz, insaturatuak diren koipeak gomendatzen da kontsumitza, azken finean kontsumitzeko gomendagarria diren koipeak dira, eta hauek aurkitu ditzakegu oliba olioan, frutu lehorretan eta arrain urdinan, izokina, sardinak eta halakoetan. Eta oliba olioari dagokionez, aipamen bat egin nahi nioke izan ere mediterranear dietan protagonista den elementua da, oso garrantzi handia du gure dietan, eta bere kontsumoa gaixotasun ezberdinak garatzeko arriskuaren gutxitzearekin lotuta dago. Diabetesa, minbizia, bihotzeko gaixotasunak eta bestelakoak. Hori makroelikagai zegokienez. Eta mikroelikagai dagokienez, aipatuko ditugu vitaminak eta mineralak, lehen esan duten bezala, mikroelikagaiak orokorrean gorputzeko funtzio ezberdinak erregulatzen lagunduko digute, eta vitaminak eta mineralen kasuan
oso kantitate gutxitan behar izaten ditugu. Baina horrek ez du esan nahi beharrezkoak ez direnik. Izan ere, beraiek duten funtzioa ordezka ezina da eta beharrezkoak dira osasuntsu izateko. Eta hauek aurkitu ditzakegu frutak eta barazkietan, bereziki. Eta azkenik urari buruz hitz egingo dut. Ura denok dakigun bezala gorputzeko osagai garrantzitsuenetariko bada eta bizirauteko beharrezkoa. Azken finean uraren funtzio nagusientariko bat gorputzeko temperatura erregulatzea da, baita hondakinak kanporatzea ere eta errendimendu kognitibo zein fisikoan oso garrantzitsua da. Askok ezagutuko dugun ura lortzeko iturri nagusia edari bezala da, baina jaki ezberdinetan ere aurkitu daiteke. Jaki ezagunenak frutak eta barazkiak dira, baina orokorrean bestelako jakietan ere ura aurkitu daiteke. Eta hori izango litzateke gutxi gorabehera elikagaien sailkapenari dagokion laburpentxo bat. Entonces, como estaba diciendo, los alimentos o los nutrientes se pueden clasificar en dos grupos diferentes, en macroalimentos y microalimentos, son macronutrientes y micronutrientes. Dentro de los macronutrientes se pueden mencionar los carbohidratos, las proteínas y los lípidos, que son los que se van a encargar de aportar energía al organismo, y los micronutrientes son los que van a ayudarnos a regular diferentes funciones de nuestro cuerpo. Y eso lo vamos a conseguir mediante vitaminas y minerales y el agua. Eta aipatu detenean makroelikagaiak energia ematen digutela, baita ere esan dezaket makroelikagaiak kaloriak ematen dizkigutela, ez? Azken finean, kaloriak direlako gorputzak energia lortzeko duen modu edo tresna bat. Eta egia da, gaur egun kaloriak hitza entzuten dugunean nahiko pentsamendu negatiboa etortzen zaigula burura, azken finean kaloriak hitzak konotazio negatiboa hartu duelako urte hauetan zehar. Baina orokorrean kaloriak hori dira, ez? Gorputzak behar duen energia lortzeko modu bat. Horrek esan nahi du nahi adina kaloriak kontsumitu dezakegula? Ez. Kaloriak behar baino kaloria gehiago kontsumitzen badegu, gizentzeko tendentzia edo joera izango dugu, eta hori ez zaigu interesatzen. Orduan oso garrantzitsua da kontsumitzen dugunaren eta behar dugunaren artean oreka bat mantentzea. Baita ere aipatu behar da, kontsumitzen ditugun kaloria horiek ezin ditugula edozein jakitatik lortu. Oso garrantzitsua da osasuntsuak diren jakitatik kontsumitzea. Osasunean eragin positiboa izango dutelako. Eta zein dira jaki osasuntsuak, nola jarraitu dezakegu elikadura osasuntsu bat? Herrialde bakoitzean profesional ezberdinek elikadurari eta osasunari buruzko gomendio ezberdinak ematen dituzte. Kasu honetan, Espainian aipatuko dut, Sociedad Española de Nutrición Kolektibak 2015an argitaratu zuen piramide hau, ez? Elikadura osasuntsuari buruzko piramide hau. Piramide hau, Espainiako herritarren ohitura, behar eta gabezietan oinarrituta dago, eta batez ere dago zuzenduta bertako helduei. Baina, azken finean, helduen eta hirugarren adinekoen beharrak oso antzekoak dira, eta balioko digu piramide honek, hirugarren adinean elikadura osasuntsu bat zertan oinarritzen den edo zein diren irizpideak ikusteko. Orduan, piramide honek bi atal nagusi ditu, goiko aldean ikus dezakegu elikadurari buruzko aipamenak egiten direla, eta beko aldean bizimoduari lotutakoak. Orduan, nik piramide honi osasunaren piramidea deitzen diot, ze ez du elikadurari buruzko irizpideak bakarrik aipatzen, bizimodua eta bestelako, azken finean osasunean eragiten duten bestelako faktore asko ere aipatzen ditulako. Orduan, oain jungo naiz lehenbizi elikadurai buruz zer esaten digun pixka bat azaltzen. Ikusten zuten bezala, beheko aldean
karbohidratuei aipamen bat egiten zaie, lehen aipatu ditut, baina karbohidratuak izango lirateke arroza, pasta, patata, ogia eta halakoak. Eta piramide honek gomendatzen duna da egunean 4-6 razio kontsumitzea karbohidratuetatik. Orduan, gomendatzen duna da baita ere kontsumitzen diren karbohidratu horiek integralak edo bi osokoak izatea. Bai, hauek azken finean zuntz gehiago emango digute, eta zuntzak dituen onuretatik aipagarrienak izan daitezke asetu egingo gaituela, orduan lagunduko dugu kaloria hoien oreka mantentzen, baita ere lagunduko dugu estetako osasunean eta digestio sisteman erregulatzen, eta odoleko azukre mailak konstante mantentzen. Azken finean, azukraren xurgatze hori mantxotuko duelako azken finean. Eta beste gomendio bat ere egiten dena da, azukrearen ordez sakarina edo halako edulkoratzaileak kontsumitzea. Izan ere hauek ez dute odoleko azukre mailatan eragingo eta askoz errazagoa izango da gluzemia hori kontrolatzea. Hauen gainean frutak eta barazkiak agertzen dira, eta piramideak egiten duen gomendioa da egunean 5 razio kontsumitzea. 2 barazki razio eta 3 fruta. Gomendio hau gutxieneko kontsumoa da, beraz 5 raziotik gora kontsumitu daiteke, eta, haratago joan nahi badegu, gomendioetako bat ere izango litzateke, 2 barazki razioetatik bat gordinik izatea, hau da, entxalada moduan, eta 3 fruta razioetatik bat fruta zitrikoa izatea, hau da, kiwia, mandarina, laranja edo halakoak. Baina, garrantzitsua 5 razio gutxienez kontsumitzea da egunean, beraz, bakoitzaren gustuen arabera moldatu daiteke. Eta baita ere gomendatzen dena da, fruta zein barazkiak, garaikoak eta bertakoak izatea. Azken finean, ekonomikoki merkeagoak izango dira, jasangarriagoak izango dira ingurumenarentzat, eta zaporez ere askoz hobeak izango dira. Eta hor tartean aurkit daiteke baita ere oliba olioa. Lehen esaten bezala, oliba olioaren kontsumoa gorputzean eta osasunean eragin positiboarekin erlazionatuta dago, eta kasu honetan gomendatzen dena da egunean 3-tik 6 razioak kontsumitza oliba olioaren kasuan. Kontuan hartuta koilarakada bat razio bat dela, esango genuke egunean 3-tik 6 koilarakada oliba olio kontsumitzea gomendatzen dela, bai sukaldatzeko, zein gordinik kontsumitzeko. Eta hauen gainean aurkitu daiteke proteinen taldea, bai, kasu honetan piramideak bereizten ditu bitan, batetik esnea eta esnekiak eta bestetik gainerako proteinak. Esnea eta esnekiei dagokienez, gomendatzen du egunean 2-tik 3 raziotara kontsumitzea. Bai, hau zen bada, esango genuke razio bat, edalontzi bat izango litzakela esnearen kasuan, edota jogurren kasuan adibidez, 2 jogur bote izango lirateke. Eta, bihotzeko gaixotasunak dituztenen kasuan gaingabetuak kontsumitzea gomendatzen da, eta orokorrean naturalak, hau da, azukreri gabe, zaporeri gabe, edota bestelako frutari gabe. Gomendatzen dena da naturalak erostea, eta gero norberak etxean gustuko frutak gehitzea. Eta bestelako proteina iturrei dagokienez, gomendatzen da egunean 1-tik 3 razio kontsumitzea. Ikusten duzuten bezala, proteinen taldean nahiko aberatsa da, dauzkagu arraina, aragia, arrautzak, fruitu lehorrak, lekaleak, eta gomendatzen dena da, kontsumitzen diren razio horiek txandakatuz joatea, aberastasun hori mantentzeko. Eta piramidearen goikaldean ikusten dugu egiten zaiola aipamen bat neurrizko edo noizbehinkako kontsumoa gomendatzen den elikagaiei. Bai, orokorrean haragi gorria eta gozokiak edo snack bezala erabiltzen ditugun produktuak izango dira hauek,
eta hori, esan deten bezala, noizbehinkako kontsumorako bakarrik gomendatzen dira. Haragi gorriaren kasuan, hauek izango dira, badibidez urdaiazpikoa, txorizoa, talakoak, eta hauen ordez beti gomendatuko da lehen aipatu ditugun haragi giharrak kontsumitzea. Eta gozokien kasuan adibidez, gomendagarriena da norberak etxean egitea, azken finean norberak kontrolatu bai dezake osagaien kantitatea eta kalitatea. Eta piramidaren bestaldean ikusten dugu alkoholari ere aipamen bat egiten zaiola. Alkohola toksikoa da eta osasunerako ez da osasuntsua. Azken finean munduko osasun erakundeak dioen bezala zenbat eta gutxiago hobe. Eta orduan zergatik agertzen da alkohola osasunaren piramidean, ez? Lehen esaneten bezala, piramide hau Espainiako herritarren ohituretan eta tradizioetan oinarrituta dago. Orduan, denodak egun bezala, Espainian alkohola oso presente dagoen elementu bada, ez mailan bakarrik, baizik eta bestelako ekintza sozialetan ere oso presente dago, eta beraz, piramide honetan agertzen da alkoholaren kontsumoak muga bat duela azaltzeko. Kasu honetan muga hori izango da emakumezkoen kasuan kopa bat egunean, eta gizonezkoen kasuan 2 kopa gehienez. Eta kontsumoa ez da gomendatzen, baina kontsumituz gero gomendagarriena izango litzateke hartzitutako edari alkoholikoak kontsumitzea. Hau da, sagardoa, ardoa, garagardoa eta halakoak. Eta beti otorduekin batera. Eta azkenik ikusten dugu elikadura osagarri edo suplementazioari ere aipamen bat egiten zaiola. Orokorrean, elikadura osasuntsu bat baldin badaukagu, osagarriak ez lirateke beharrezkoak. Egia da salbuespenak daudela, eta halako kasuetan, medikuari zein nutrizionistari galdetuz, suplementazioa modu kontrolatu eta pertsonalizatu batean izan dezakegu. Como estaba diciendo, esta pirámide es la pirámide de la alimentación saludable que publicó la Sociedad Española de Nutrición Colectiva en el año 2015 y hace referencia a un estilo de vida saludable, no únicamente mencionando la alimentación, sino también el estilo de vida. Entonces, en cuanto a la alimentación, hemos visto las recomendaciones que hace la SENC. En el caso de los carbohidratos recomienda consumir alimentos integrales y no refinados al día de 4 a 6 raciones. En el caso de las frutas y verduras recomienda un mínimo de 5 raciones al día, 2 de verduras y 3 de frutas idealmente. Y ahí también vemos que se hace referencia al aceite de oliva en la medida de lo posible virgen extra. Y pues la recomendación sería de 3 a 6 raciones al día, lo cual es equivalente a 3 a 6 cucharadas al día. Y también hace mención a las proteínas. Entonces, en este caso, diferencia los lácteos del resto de las proteínas. Hablando de lácteos, recomienda de 2 a 3 raciones al día y en cuanto al resto de proteínas, recomienda de 1 a 3 raciones, al ser posible, de forma variada. Y ya en la punta de la pirámide vemos que hace referencia a los alimentos que son preferiblemente de consumo ocasional. Aquellos alimentos altos en azúcares, en grasas y en sal. Estos son la carne roja, los pasteles, los alimentos tipo snack y de este tipo. Y por último, también hace mención al alcohol, haciendo énfasis en que el consumo del alcohol tiene un límite, en caso de los varones de 2 copas al día y en caso de las mujeres de 1 copa al día.
al ser posible, que sean bebidas fermentadas y acompañadas de alimentos. Y en esa banderita al final de la pirámide podemos ver que también se mencionan los suplementos o la suplementación que serían necesarias en casos excepcionales y siempre bajo una supervisión médica o del nutricionista. Eta orain aipatuko dut piramidearen azpiko aldea, bai? Esan duten bezala azpiko alde horrek bizi estiloari erreferentzia egiten dio, eta batez ere azpimarratzen du bizi estilo tradizionala, bai? Bertako elikagaiekin, sukaldatzeko modu osasuntsu bat, hau da, frigitze hori alde batera utzi eta posible bada plantxan edo labea erabiliz sukaldatzea. Ariketa fisikoari ere garrantzia ematen dio eta baita oreka emozionalari ere. Azken finean lehen esan dugun bezala, osasunean oso garrantzitsua dira elikadura, ariketa fisikoa, baina ez dira osasuntsu izateko behar diren faktore bakarrak. Eta besteak beste oreka emozional hori garrantzitsua da. Eta ikusten dugu baita ere hidratazioari garrantzia ematen diola. Kasu honetan, egunean 4-6 ur edalontzitara kontsumitza gomendatzen du, baina gomendio hori nahiko subjektiboa da, ez pertsona bakoitzaren araberakoa da, eta faktore asko daude kontsumo hori determinatuko dutenak. Pertsonaren adina, zenbateko ariketa egiten duen, momentu horretan ze temperatura dagoen, asko. Baina egia da, ez dela egarria izan arte itxaron behar. Egarria izatea azkenean, deshidratazio arin baten seinalea da. Orduan, egarria izan gabe ere ura edatea gomendatzen da. Como estaba diciendo, en la base de la pirámide se hace referencia a un estilo de vida saludable que va más allá de la alimentación y sobre todo hace énfasis en la importancia de la actividad física, el balance emocional, tipos de cocción que son saludables como la plancha, la cocción al vapor, el horno y olvidarse un poco de las frituras y también hacer referencia a la importancia de la hidratación y de mantenerse hidratado sin esperar a sentir sed. Eta, hor ikusi dugu osasuntsu izateko ze motatako elikadura edo elikadurak zen irizpide jarraitu behar ditun. Baina, orain azkenengo atal honetan azalduko detena da gaixotasuna agertzen den momentuan elikaduran zer elementuri jarri bertzaien atentzio gehiago edo zer elementuri egin bertzaien kasu gehiago. Eta orain izango dut 3 gaixotasun hauen inguruan. Orduan, diabetesaren inguruan, dakigun bezala, diabetesa karbohidratuen eta intsulinaren metabolismoarekin erlazionatutako gaixotasun bada, eta mota ezberdinak daude, bat motako diabetesa erentzizkoa da, jaiotzen garenetik daukaguna da, eta bere tratamendua intsulina injekzioa da, baina ohikoena edo hain itzengoeten diabetes mota 2. motakoa da. Hau bizi estiloarekin gehiago lotuta dago, sedentarismoarekin, elikadurarekin, pisuarekin, gizentasunarekin, eta askotan erlazionatzen dugu 2 motako diabetesa intsulinaren, bere tratamendua intsulina injekzioarekin, baina garbitzen nahi dut, tratamendu farmakologikoa azkenengo baliabide gisa hartu beharko litzatekela. Bizimoduari lotutako gaixotasun bat denez, batipat saiatu beharko litzateke lehenbizi bizimodu horretan egin daitezken aldaketak egiten, azkenean gaixotasun honekin bizi kalitate hobe bat izateko. Orduan, bizimoduari dagokionez, aipatu beharrezkoa dira ariketa fisikoaren garrantzia, pisu egokia mantentzea, esan duten bezala gizentasuna lotuta dago diabetesaren garapenarekin, eta elikadura osasuntsu bat. Lehen aipatueten elikadura osasuntsuaren irizpideen artean, karbohidratoek protagonismoa handia hartzen dute, eta hemen aipatzen ditut pixka bat,
atalei egin behartzaien kasu gehien edo zer hartu behar den kontuan batipat diabetesa daukagunean. Orduan, esan duten bezala lehen, karbohidrato konplexuak odoleko azukre maila hori konstante mantentzen lagunduko digute eta beraz gomendagarriak dira. Bi osoko zerealak edo integralak, frutak eta barazkiak azkenean zuntza emango digute eta zuntza lehen esan duten bezala oso onuragarria da odoleko, gorputzeko azukre hori xurgatzen modul mantsoago batean xurgatzen lagunduko digutelako. Eta azkenik azukrearen ordez sakarina erabiltzea gomendatzen da. Lehen esan duten bezala odoleko azukre mailan ez duelako eragingo. Eta aldiz, kontu ibili beharko da karbohidrato sinpleekin, findutako zerealekin, azukrearekin, hau da, odoleko azukre kantitatea modu oso azkarrean igoko duten produktuekin, bai? Eta askotan, supermerkatuan erosten ditugun produktuetan ere kontu ibili behar dugu, ze produktu askotan osagaien zerrendan azukrea salduko zaigu, baina beste askotan azukrearen antzeko funtzioa dituzten bestelako elementu batzuk ere agertuko zaizkigu, adibidez fruktosa, siropeak eta halakoak. Eta azkenean efektu berdina izango dute eta saihestu beharreko elementuak izango lirateke. Eta azkenik alkohola eta tabakoa saiestea edo uztea gomendatzen da. Tentsio altuari dagokionez, bihotzeko gaixotasuna garatzeko arrisku faktoretako bat da. Eta, tratamenduari dagokionez, lehen aipatu bezala, bizimoduan aldaketak egitea oso onuragarria izan daiteke tentsio altua kontrolatzeko. Orduan, lehen bezala, ariketa fisikoa egitea garrantzitsua da, pisu egokia mantentzea, eta elikadurari dagokionez, sodioak nolabaiteko garrantzia hartuko du. Sodioa mineral bat da eta sodio iturri nagusiena gatza da. Horregatik, tentsio altua dutenen kasuan, gatz gutxiko dieta bat gomendatzen da. Azkenean sodio baxuko dieta bat. Eta, esan duten bezala, maiko gatza saiestea gomendatzen da, eta maian bezala, sukaldean ari garenean ere, elikagaiak prestatzeko garaian, gatzaren ordez, bestelako elementu batzuk erabiltzea gomendatzen da, zapore hori emateko, espeziak, belarrak eta bestelakoak, ez? Eta, gero, gatz asko duten produktuak ere saiestea gomendatzen da. Adibidez, gazta, estekiak, prestatuta datozen janariak eta halakoak. Horrez gain, edari estimulatzaileak ere ahalik eta gutxien kontsumitza gomendatzen da, hau da, kafearen kafeinagatik, edo tea, edo freskagarri dauzkaten elementu estimulatzaileengatik, azken finean, tentsio altuan ez digutelako onurarik egingo. Eta, lehen esaten bezala, alkohola zein tabakoa saiestea gomendagarria da halako gaixotasunekin. Eta aldiz, garrantzia emango genioke fruta eta barazkiei eta gaingabetutako esnekiak zein oliba olioaren kontsumoak erakutsi dute onura dutela zirkulazio sisteman. Eta azkenik hiperkolesterolemia zitzaingo dut. Hiperkolesterolemia koipen metabolismoarekin erlazionatutako gaixotasun bada, azken finean odolean kolesterol asko izatea da bere ezaugarri nagusiena, eta denok dakigun bezala kolesterol ona eta txarra izan ditzakegu. Orduan, kasu honetan tratamenduaren helburu nagusia batipat elikadurari lotuta izango litzateke kolesterol txar hori gutxitzea, ona mantentzearekin balioko leguke, baina helburu nagusia izango litzateke kolesterol txar hori edo alden moduan murriztea. Orduan, aurreko bi kasuetan bezala, ariketa fisikoak eta pisu egokia mantentzeak garrantzia izango dute, eta elikaduraren kasuan oso garrantzitsua da koipeak kalitatezkoak izatea.
Bai, kasu askotan, hiperkolesterolemia duten pertsonetan, kolesterol alto ezateagatik koipeen kontsumoa murrizten dute eta, kantitatea baino kalitatean importantzia jartzea garrantzitsua da. Orduan, gomendatzen diren koipeak, koipe insaturatuak dira, lehen esaneten bezala, frutu lehorretan, itxaskietan, oliba olioan dauden koipeak, eta frutak eta barazkiak zein zuntzak ere onura erakutsi dute odoleko osasunean. Eta saihestu beharreko elikagaiak edo izango lirateke trans zein koipe saturatuak dituzten elikagaiak. Lehen aipatu duten bezala, pastelak, bizkotxoak, prestatutako janariak, saltxitxak eta halakoak. Eta beste behin, alkohola eta tabakoa saihestea ere gomendatzen da. Y como estaba diciendo, en esta sección he hablado de la importancia que tiene la alimentación una vez que aparece la enfermedad y he ido poco a poco hablando sobre estas tres diferentes enfermedades. Entonces, en caso de la diabetes, hay principalmente dos tipos de diabetes, el tipo 1 y el tipo 2, y en este caso he hablado sobre el tratamiento de la diabetes tipo 2 relacionado al estilo de vida. He mencionado la importancia que tiene la actividad física y mantenerse en un peso saludable, debido a que el sedentarismo y la obesidad son factores que pueden repercutir en la salud. Y en caso de la alimentación, se recomienda consumir carbohidratos, sobre todo, que son los que principalmente tienen importancia en este tipo de enfermedades, carbohidratos complejos, que son al final los que nos van a ayudar a mantener unos niveles de azúcar en sangre bastante constantes. Y como he mencionado antes también, cereales integrales, frutas y verduras, que son los que nos van a aportar fibra, y al final la fibra, como también he mencionado antes, nos va a ayudar a que la absorción de los azúcares sea más paulatina. Y en cambio, los carbohidratos a evitar serían aquellos carbohidratos simples, harinas refinadas, al final aquellos azúcares que van a hacer que nuestros niveles de azúcar en sangre se eleven de forma muy rápida. En cuanto a la hipertensión es un factor de riesgo en el desarrollo de enfermedades cardiovasculares, y en cuanto al tratamiento relacionado al estilo de vida, he mencionado la importancia de la actividad física y de mantener un peso saludable, que son importantes a la hora de tener controladas la tensión. Y en cuanto a la alimentación, podría tener mucho cuidado con la sal o el sodio, ¿no? Entonces, se recomienda evitar la sal de mesa. A la hora de cocinar también se recomienda reducir el uso de la sal y usar alternativas como especias o hierbas aromáticas que puedan dar sabor a los alimentos que estemos cocinando, evitar aquellos alimentos ultraprocesados, embutidos que contengan mucha sal, y también aquellos alimentos estimulantes como el café, el té o diferentes refrescos, ¿no? Y en cuanto a la hipercolesterolemia, se caracteriza por tener altos niveles de colesterol en sangre, y en cuanto al tratamiento relacionado con el estilo de vida, otra vez más recalcamos la importancia de la actividad física, de mantener un peso saludable, y en cuanto a la alimentación, se podría mencionar la importancia de la calidad de las grasas que se consuman más que de la cantidad, ¿no? Entonces, los aceites o los lípidos que se aconsejarían consumir son los insaturados. Al final, lípidos provenientes del aceite de oliva,
de diferentes pescados azules, de frutos secos y evitar aquellos aceites o lípidos que vengan en forma de trans o saturadas, que son aquellos que están en alimentos procesados, en chucherías, en pastelería y ese tipo de alimentos. Y hori izango litzake. Eskerrik asko denoi, eskerrik asko Leire ere. Ez deulen aipatu, saio hau Erlo Telebista grabatzen ari da, eta gero emitituko da berriz. Eskerrik asko telebista bidez ikusten nahi zaten guzti joi ere. Guen galderetako garaia da, orduan galdera egiten dezuenean mikrokean ez daukau koronavirusa dalata, baina favorez hauz esan fuerte esan, eta guk errepikatuko dut telebistakoak ere entzuteko. Bai. Eta bueno, nik laburpentxo moduan edo behintzat, esango nukena da, kontu ondila izan behar degula elikagai prozesatuekin, ez? Hau da, berez, ez dakau asko pentsatu beharrik, ez? Zer da elikadura osasuntzu bat? Ba, neurrian jatea, garaikoa jatea, freskoa jatea eta norberak preparatua, ez? Eta kontu izan behar dugu batez ere, dendetan prozesatuta eta industrialki prozesatuta saltzen diguten horrekin. Azkenian horiek batez ere diru irabazi nahi dute. Hortan zein dute, kalidadea jaitsi, azteko, eta gero bigarrenik, geu engantzatzeko edo geu konsumo hortara bultzatzeko, azukre askoko gauza jartzea izkigute, konturatu gabe ere azukre asko sartzea jote eta konturatu gabe ere gatza asko sartzea joe. Norbaite probai nahi baldin badu, begiratu etxian, hartu dozein tomate pote, begiratu zenbat gaz daukan eta zenbat azukrea daukan, ez? Zuk uste duzu tomatia jaten nahi zehala, da tomatiakin batea sartzea dizue azukria eta gatz hori, ez? Norberak egindako edozein alikagai asko osasuntzuago izango da, eta gaina bertakoa baldin bada inguruko jendea ere laguntzeko aukera emango digu, ez? Eta inguruko baserritarrai eta dendaria ere bai, ez? Baina kontuz, modu industrialian eginda dagoen elikadura guztiakin, gatz ikaragarri daukalako eta azukria be ere ikaragarri daukalako. Behin hori esan da, zuen txanda. Ez dakit galderaik egin nahi digu zuen. Komentarion bat. Bai, esan, Ander. Zugerantzoko jozule? Sakarina gomendatzean helburua izango litzake, helburu nagusi izango litzake azukrerik ez kontsumitzea. Orduan, sakarina izango litzake prozesu hortan pauso bat aurrea. Ez azukretik sakarina pasa eta sakarinatik baia ezerta. Baina azukrea kontsumitu baino, sakarina betire batipat diabetesa dautenetan edo prediabetesa dautenetan gomendagarriagoa da. Baina idealena ez kontsumitza da. Ez sakarina, ez azukrerik. Hala ere, bueltatuta, gero hartuko izugu hitza, azukre azkarran kontzeptu hori da, ez? Hau da, azukre azkarra da bere alakoan hartu oso maila altutara igotzen dizuna, eta azukre azkar horiek, bai, momentuan, txute antzeko bat emate dizutela, baina gehien gizentze dutenak, diabeteserako joera gehien sortzen dutenak, eta gorputzai kalte gehien ite joenak, ez? Horren, askotan lotze deu, klaro, kafi botatzen diogun azukre koxkor horrekin, ez? Edo kutsareka horrekin. Kontuz bitartian sartzen nahi gehan, azukre edun edari hori guztiakin, ez? Freskagarri jadanak azukre asko daukate, kontuz bestelakoan ere aipatu ditugun elikadura industrial guzti horrekin ere, ez? Uste gabian azukre asko jate deu etxeko azukre txurillaz aparte, ez? Horren askotan sakarina behiratzen diogu edo azukre horrei behiratzen diogu beste aldetikan asko sartzen nahi zaigunean, ez? Eta, jaz esanik ez, bestelako azukre, boleri eta gozoki industrialaz, ez? Esan. Galdera izan da, telebistakoak erentzuteko, emakume alkoholan mugak aipatu dianean ez, gizonezkoantzat muga jarri dela bikopetan eta emakumezkoentzat kopa batian, eta hori zergatik handan. Nahi bezu, nik erantzeko jolide? Batez ere, bi arrazoigatik, edo hiru.
bat gizonezkoak gaitasun gehiago dutelako alkohola metabolizatzeko, bigarrena, hori gorputzan izaeran dijoa, emakumeak mantxuago dezeiteu alkohola gizonezkoak, baina hori azteko. Gero, bigarrena normalian gizonezkoak pixu gehiago daukau, pixu gehiago izatian gehiago ere sartzea. Eta gero, hirugarrena, hau muga bat da. Alkoholonik ez dago. Esate egutenian, egunian kopa bat ardona da? Ez. Egunian garagardo bat ona da? Ez. Ez dago, alkoholonik ez dago. Orduan, hauek dira mugak jarri litezkeenak onargarri moduan, baina alkoholonik ez dago. Hor, askotan eztabaidatu da. Ardoakin, kopa bat ardo jaten baldin badezu, egia da ardo hortan alkoholaz aparte beste zerbait badijoala. Badijoa vitaminak, badijoaz beste gauza batzuk. Eta behar bada horrek berdindu lezake alkoholan kaltea bestian onurakin. Baina honik ez dago, Eta gero, argaldu nahi dunak behin ere alkoholik ezingo luke hartu. Alkohola elikaduran aldetik kaloria hutzak dira, da. Azegabe kaloriak emate dizkigun zerbait da torre betik izendungo gaitu, kolesterola igoko du, pixu ziloko gaitu, eta berriz esan da, muga bat jartzen dugu nunbait jarri behar dalako. Baina muga jartzekotan, berez, osasunan aldetik begiratuta, zero nutziko ginuk, ez? Eta gero, leirek esan duen bezala hauek, bizio ohitura batzui begireindako gomendio batzuk dira, eta badakigu gure artean alkoholak ze pixu dun, ez? Eta nunbait errealista izateko jarritako mugak dira. Baina benetan gomendio zorrotz bat jarri ezkeo, zero jarriko ginuk. Galdera da ze ezberdintasun dagoen kolesterol ona eta txarren artean. Erantzun kolesterol ona eta kolesterol txarren arteko ezberdintasuna, gero gazteleraz erantzengo dute, kolesterol txarra da, gibeletik, txarra eta ona jartzen ditugu arriskuan aldetik. Berez kolesterol danak bihar ditugu. Kolesterola bizitzaren gorputzan zati bada. Eta kolesterolik ez duen pertsona asko gaixotzea. Nik lan egiteeten tokian, eta gaixo dauden pertsonak, kolesterol mailak ere ikaragarri baju dauzkate. Eta sendatzen dijoazten bestela kolesterolare hilo egitea. Kolesterola bihar dugu. Batez ere garuna kolesterola da. Zerbait bihar da. Gauza zer da, berez jaten deunakin neikua eta hila gehiagi daukagula. Kolesterol txarra edo deitzen ditu, gibelian sortu eta gorputzian banatzen dana. Eta berez txarra ez da, berez biharrezkoa da. Gauza zein da, gehiagi baldin badago, pegatu iteala arterietan eta arteria horiek itxiten ditula. Horregatik esaten ditu txarra. Baina bere mailan eukita biharrezkoa da eta nahi dugu. Eta gero, kolesterol ona litzateke, bueltan, eunetatik, gorputzian zehar jaso eta gibele eramango lukena. Ona esaten ditu, txar hori garbitzeko edo gaitasun badulako muga bat arte. Ez beti, baina muga bat izango lukelako garbitzeko. Orduan, bilak komeniz eskigu, txarra muga batian eukitzea, muga batetik bera, eta ona muga batetik gora. El colesterol es necesario para la vida, el cerebro sobre todo es colesterol, entonces se diferencia y sin colesterol se está mal, vamos a decirlo, lo que pasa es que con lo que comemos vamos sobrados, pero por eso se habla, y el colesterol malo sería el colesterol que se produce en el hígado y se distribuye en el cuerpo y que lo necesitamos. Por tanto, malo es tener en exceso. ¿Por qué? Porque si nos pasamos, ese exceso se queda en las arterias y se bloquean las arterias, ¿vale? Pero malo es a partir de un límite, no porque sea malo, o sea, tener cero también es malo, ¿vale? Es malo a partir de un límite. Y el colesterol bueno es aquel que vuelve de los tejidos hacia el hígado y que sería capaz de recoger ese exceso de colesterol y llevarlo al hígado. Por tanto, necesitamos tener el malo de un límite para abajo y el bueno de un límite para arriba. Pero como siempre, el punto está en el equilibrio. Y realmente no son, le llamamos bueno y malo porque es una forma de explicarlo, pero realmente son parte de la vida y son parte de nuestro cuerpo. Beste galdera ikan? Galdera hori da, estila zer iruditzen zaigun. Bueno, eztia azken finean, azukre sinpleen iturria da.
Leno Felixek aipatu duna kafea botatzen zaion azukreko eskor hori, azken finean gorputzean azukreko eskor modua edo esti modurak sartu eragina berdina daka. Osagarria edo bentsat, diferentzia zein du, estilak azukreaz aparte, izan ditzazkela landaretatik eratorritako zerbait ere. Ez? Orduan, azukre azkar bezala ez da ainona, bai, elikadura aldetik ere pixka bat osoago litzakela azukre zurila baino. Baina hemen mitoik ez dago elikaduran, ez? Oda, estila oso ona da, muga baten barruan onuragarri izan liteke, baina muga oso bajua da, azukre azkarra dalako. Orduan, inork ez dezala egunean ez dakit boskutxareka ez hartu, pasa ingo alako, ez? Vale, orduan, azukre zurila ordezkatu dezake, gustatzen bazaigu oso ondo, pentsatu pixka bat hobia dela, baina beti azukre azkarra da eta beti muga baten barruan. Beste galderaik? Zalantzaik ez dakit zerbait berririk ikasteko aukeraik izan dezuen, etzen ekiten zerbait, besteik ezpada eskerrik asko, gaur hemen izan zeten guztioi, espero deu baliogarri izatia eta hurrengo bat arte.